Emakunderentzat beti izan da oso garrantzitsuak ikerketak egitea. Era horretan hobeto ezagutzen dugu zein den gure herriko errealitatea eta horrela hobeto planteatu edo diseinatu alditugu politika publikoak gure gizartearentzat. Ikerketa bultzatzeko ditugun tresnen artean, bata bekak ematearena da, urtero, dakizuen bezala, emakundek berdintasuna eta generoarekin zerikusia duten, hiru ikerketa laguntzen ditu beka deialdi baten bitartez. Eta hauetako bat da gaur aurkeztu behar duguna. Hemen nirekin daude Patricia Migot eta Ruth Zurbide, bere haiek dira Mari Isabel Mendezekin batera gaur aurkeztu behar dugun ikerketa honen egileak. Emakumeen notizien inguruko neomatxismoa, publikoaren parte hartzea Euskal Autonomia Erkidegoko foro mediatikoetan. Ikerketa honen helburua izan da, prentza digitalean irakurleek modu anonimoan egiten dituzten iruzkinek genero ikuspegitik ikertzea. Euskal Autonomia Erkidegoko lau egunkari digitaleko iruzkinak aztertu dira. 2016ko abuztua eta 2017ko martxoa bitartean. El Correo, Noticias de Álava, Gara Naiz eta Berria. Ezberdintasunak daude komunikabideen artean, baina egileak beraiek azalduko digute iruzkin anonimo hauetan matxismo kutsu handia aurkitu dutela. Zalantzan jartzen da kasu askotan emakume eta gizonen arteko berdintasun eza eta honekin batera mugimendu feministak eta erakundek berdintasun alde egiten dituzten ekintzak zalantzan jartzen dira besteak beste. Nik nabarmenduko nuke gauza bat, berdintasunak lurralde bat konkistatzen dauen bakoitzean kontrako eraso bat jasotzen dauela. Hau ez da berria, feminismoaren historian ikusi dugu aurrera pausuak eman duten emakumeak nola izan dira erasotuak eta nola beti agertu den kontrako erreakzio bat aurrerapen bakoitzaren aurrean. Foro hauetan islatzen dena erreakzio hori dela esango nuke. Eta honekin batera, nabarmenduko nuke, anonimotasunak ere baduela zerikusirik iruzkin hauetako eduki askotan. Badago, aztertutako iruzkinen artean bat nahiko nabarmena eta kezkagarria. Indarkeriaren biktima diren emakumeen testigantza zalantzan jartzea. Nik uste dut kontuan izan behar dugula zein arriskutsua den hau, bereziki zalantzan jartze honekin, ez digula batere mesederik egiten halako egoerak jasatzen ari diren beste emakumeei. Iruzkinotan, emakumeen testigantzak askotan agertzen dira susmagarri bezala edo asmatutako zerbait bezala gizonei min egiteko. Egileek, beraiek, kontatuko digutenez, badaude hala ere sotilagoak diren mezuak eta hauek dira ugarienak. Emakumeen gaitasunak eta jakintzak ukatzen dituztenak edota haien lan diskriminazioa ukatzen dituztenak.